Egun on danoi, eskarrik asko. Honea gerturatu zaten danoi eta eskarrik asko baita ere pantailaz bestalde jarraitzen gaituzuen hoi. Gaurko gaie, silver economy inguruko gaie izangoa. Azkenengo urtetan, azkenengo hilabetetan eta adinberrin kontekstuen baita ere, gero eta gehiago erabiltzen den kontzeptua da, eta dudai gabe, datozen urtetan asko entzungo deun kontzeptu bat, geu gizarte bezala, batez besteko adine gora dijuelako eta mundu mailan gure gizartie, euskal gizarti orokorrien esango genuke kasi Japonen pare gaudela. Beraz, dudai gabe, silver economy deitzen duena, gero eta gehiago izangoa gure ekonomien zati handi bat. Eta gaur, aurkeztea gatozena da adinberrin, hau da, adinberri dakizuen bezala, sartze osasuntzuen estrategien barruen egin daun azterketa bat, silver economyen inguruen. Azterketa horren ondorioz, plan bat eratu deu, eta gaurko helburu izango litzateke, Raquel San Sebastian, adinberriko zuzendaile eta bilon artean, emaitza horiek eta plan horren berri ematia. Labur, aurrekari batzutaz itzeingo dut baita ere, silver economy barruen identifikatu ditugun lan eremu batzuk edo 5 nitxo, eta baita ere, nola gero aktuazio plan bat egingo deun nitxo horiek jorratzeko edo lantzeko. Dakizuen bezala, adinberriko estrategiak bi ikuspegi nagusi ditu, bi ikuspegi ditu. Hau da, alde batetik ikuspegi soziala eta bestaldetik ikuspegi ekonomikoen. Alde batetik, adinekuen bizi kalitatea eta arreta hobetzeko helburuekin, eta bestatik, enpresa proiektu berrien sorrera eta hazkundie bultzatzeko baita ere, hau da, gure ekonomie indartzeko. Silver economy bezala ezautzen daun termino hontan, egia esan hazkunde bete-betien daun sektore bada, hazkunde bete-betien dagon jarduera ekonomiko edo merkatu bada. Datuta juten bagea, gure estimazioen arabera, Gipuzkoako barne produktu gordinen 5,5, euneko 5,5 suposauko luke momentu hontan, eta enpleguen euneko 9,2. Baina Europar Batasuneko aurreikuspenak ikusten baditugu, eta 2025ko aurreikuspen bat badaukeu Europak emandako eta 2025 oso gertu daun denbora da. Esaten du, barne produktuen euneko 32 izan leikela eta enpleguen euneko 38. Beraz, dudigabe, silver economy bezala ezautzen den hau, gure ekonomien gero eta zati handio izangoa, normala da baita ere, gure gizartien egituraz, eta gertutik jarraitu beharreko gauza izango da dudai gabe. Ikerketa sakon bat egin dugu, ikusita ze garrantzi dauken eta ze garrantzi izango duen, eta eskaintza eta eskarile zautzeko, oda alde batetik identifikatze ginen beharrak eta bestaldetik dauzun gaitasunak lurralde bezala aztertu ditugu, 198 eragilekin, bai informazio trukatuz, bai elkarrizketak izanez, eta baita ere nazioartean garrantzitsu dien erakundeekin kontraste bat egin dugu. Eta kontraste hortatik eta azterketa hortatik, 5 nitxo edo 5 lan eremu identifikatu ditugu. Espezializazio nitxo esango genduke, eta lehenena, zerbitzu soziosanitario eta arreta ereduek izango lizke, lehenengo nitxo bezala, 2 ardatz nagusikin. Telemedikuntza eta telelaguntza aurreratuek, eta estimulazio kognitibue bestetik. 2. nitxo bezala, etxien egokitzapena eta laguntza teknikoek identifikatu ditugu. 3. turismo seniorra. 4. ingurune lagunkoiak. Eta 5. naizta zeharkako nitxo badan, teknologi digitalak. Eta dudai gabe, gizartien bizitzen aigean eta biziko deun eraldaketa digital hortan, oinarri bat gehiago, palanka bat gehiago izango da 5. lan eremu hau. Azterketak ondorioztatu dunez,
Bost nitxo hauen baldintzak lurralde hontako aukera bihurtzeko izango lizke alde batetik masa kritiko bat badebela, bestaldetik silver kolektiboen beharrakin lerrokauta daudela, hau da, kolektibo horrek eskatzen ditun, beharrak ditun eremu batzuk diela, enpresak aurkeztu deben, enpresak erakutsi deben interesa, eta bestalde, Gipuzkoan, eremu horiei lotutako berrikuntza eta ezagutza gaitasunek ditugula. Dakizuen bezala, Aldunditik, Gipuzkoako etorkizuneko ekonomia eraikitzen nahi geha, 2016an etorkizuna eraikiz programa eta hausnarketa hasi gendunetik, eta ezinbestien jorrau beharreko eremu bat izango da silver ekonomiena. Behin azterketa hau inda eta bost nitxo hauek identifikauta, aktuazio plan bat jarriko dugu martxan eta lurraldeko enpresa eta eragile ezberdinek gonbidauko ditugu nitxo bakoitzen, lan eremu bakoitzien, benetan baliokatien azterketa sakon bat eiteko eta aukerak aztertzeko. Bere biziko aukera dugu. Gipuzkoan, adinekuntzat, bai soluzioek eta bai bukaeran ongizatie baliabidetuko dun produktu eta zerbitzu geiteko ekosistema bat bihurtzeko. Beraz, beharrak eta gaitasunak eigo gineke uztartzen. Adinekun ongizatie eta garapen ekonomikue erronka ditugu. Adin berrin hasieratik esan ginen bi bizio genitula. Alde batetik bizio soziala eta bestaldetik bizio ekonomikue. Eta etorkizuneko bi erronka hauek uztartzen nahi geha. Adinekun ongizatia eta ekonomi indartsu bat izatia. Behin eta berriz, esan duen bezala, beharrezkoa da ekonomi indartsu hori, baitare gure ongizate maila sustengatzen dituen zerbitzu danai eusteko eta beraz ongizate mailai eusteko. Brevemente, decía en euskera que la Silver Economy es un mercado en pleno crecimiento. En estos momentos, según nuestras estimaciones, el 5,5% del PIB de Guipúzcoa y el 9,2% del empleo estarían en el ámbito de la Silver Economy, y según estimaciones de la Unión Europea, para el 2025 se prevén un crecimiento, un incremento de hasta el 32% en términos de PIB y hasta el 38% en lo que es empleo. Por tanto, estamos ante una necesidad / oportunidad que no podemos dejar pasar. En este sentido, hemos realizado un estudio exhaustivo para dimensionar y conocer las características de este sector desde un punto de vista de oferta y demanda, es decir, aunando capacidades y necesidades en el territorio. Y partiendo de este análisis, hemos identificado 5 nichos de oportunidad, 5 ámbitos de especialización que brevemente serían, por una parte, servicios sociosanitarios y modelos de atención, con 2 ejes principales, la telemedicina y la teleasistencia avanzada, por una parte, y la estimulación cognitiva, por otra. Como segundo ámbito sería el acondicionamiento domiciliario y ayudas técnicas, el turismo senior como tercer nicho, entornos amigables y, por último, tecnologías digitales como un nicho transversal y que sin duda supondrá y nos ayudará como una palanca adicional para la transformación digital que estamos viviendo como sociedad. Estos 5 nichos, en nuestra opinión, cumplen las condiciones necesarias para convertirse en un espacio de oportunidad para Guipúzcoa. Tienen masa crítica suficiente, están alineados con las necesidades de la Silver Economy. Las empresas han mostrado interés por estos ámbitos de trabajo y tenemos capacidades de innovación y conocimiento asociados a estos nichos, a estas líneas de trabajo en el territorio. Desde Diputación estamos trabajando en la construcción de la economía del futuro de Guipúzcoa. Y dentro de esta estrategia, sin duda, es un ámbito que debemos seguir trabajando. Una vez identificados los 5 nichos, hemos puesto en marcha un plan de actuación donde vamos a invitar a empresas y agentes del territorio
a participar en el análisis de las cadenas de valor en cada uno de estos nichos, en cada uno de estos ámbitos de actuación. Tenemos una oportunidad clave para consolidar un ecosistema que genere soluciones, que genere oportunidades y genere bienestar para las personas mayores, aunando capacidades tecnológicas y conocimiento que tenemos en el territorio. Se trata, por tanto, de un reto que combina el bienestar de las personas con el desarrollo económico, con una economía fuerte que, como venimos diciendo, es totalmente necesario para poder garantizar los servicios públicos que sustentan nuestro nivel de bienestar social. El envejecimiento de la población es un desafío, pero también una oportunidad para definir nuestra economía del futuro. Beraz, orain, emaitzak eta hausnarketa hontan detaile gehiokin jarraitzeko, Rakeli pasako diot hitza. Rakel, nahi dezunean, eskerrik asko. Eskerrik asko. Nago itxuteta. Vale, egun on guztioi, esaten nuen diputatuek esan duen bezala 8 hilabetez iraun duen ikerketa sakon bat izan da eta informazio asko jaso dugu. Beraz, nire partetik xehetasun eta datu esanguratsuenetan azpimarra egingo dut. Gipuzkoako errealitatean oinarritzen den ikerketa honen bi ezaugarri nabarmenduz hasi nahi nuke. Alde batetik, azterketaren abiapuntua zein izan dan, hau da, hasi gara, eskariaren behar eta premien identifikazioarekin, ondoren eskaintzaren erradiografia bat zehatza egin ahal izateko. Eta bestetik, erabili den metodologia zuzenekoa izan da, parte hartze zabala izan delarik. Esan dugun bezala, guztira 98 eragilek parte hartu dute, galdetegi eta sakoneko elkarrizketen bitartez. Zehazki, 128 enpresek erantzun diote lurraldeko 1041 erakunderi bidalitako galdetegiari. Eta inkesten arabera, ia 75% silver ekonomia arloan dagoela esan dezakegu. Honek esan nahi du, kolektibo horri bideratutako zerbitzu edo produktuak dituztela. Enpresen volumen handiena duen aukera esparrua zainketarena eta arretarena da. Zehazki, esan dugun bezala, zerbitzu soziosanitarioena. Eta ondoren, etxeen egokitzapena eta laguntza teknikoena. Erantzun duten enpresen fakturazioa guztira 4.500 milioi euro izan dira, eta horietatik 360 milioi euro zilar ekonomiari bideratuta daude. Fakturazio indize handiena, zerbitzu soziosanitario daukate, 154arekin, hau da, 159 milioi, hain zuzen ere. Bestalde, tamainari dagokionez, Gipuzkoan eskaintza osatzen duten enpresen 16,5% enpresa handiak dira, eta 123 mikroenpresak dira. Hain zuzen, beraz, esanguratsua da polarizazio hau beste esparru batzuekin konparatzen badugu. Silver merkatua gaur egun zerbitzuetara bideratuta dagoela esan dezakegu. Izan ere, produktuetara bideratutakoak baino enpresa kopuru bikoitza bait dago. Enpresen nazioartekotzeko maila 16,9%koa da, eta galdetegia erantzun duten enpresen 70% silver arloari bereziki lotutako teknologiak eta ezagutza dituzte. Gehien bat pertsonen konektibitatearekin eta monitorizazioarekin lotutakoak. Bestalde, esan dezakegu enpresen bi eren ikerketa eta garapen proiektu espezifikoak dituztela silver arloarekin lotuta. Konkretuki, 123 osasun esparruan, 121 irisgarritasunean eta 115 zaintzan. Orain artekoa eskaintzaren erradiografia izan da. Eskariaren ezaugarri dagokienez, zera izan behar dugu oso garbi. Kolektibo oso heterogeneoa dela, askotariko premiak dituztenak, eta beraz ezin ditugu talde berdinean sartu guztiak. Bertan, pertsona aktiboak, zein pertsona zaurgarriak, mendekoak, eta horien zaintzaileak eta eremuko profesionalak aurki ditzakegu. Dena den, badira eskarian bat datozen ezaugarri eta joera batzuk. Adibidez, pertsonak geroz eta exigenteagoak eta informatuagoak dira, berrikuntza hartzeko prest daudenak, eta teknologia erabiltzeko gero eta ohitura gehiago daukatenak.
Azkenik esan ere kontzientziatuagoa daudela prebentzioa eta osasunaren garrantziaz. Bestalde, kolektibo honen erosteko ahalmena handiagoa dauka. Europako datuen arabera, senior taldearen erosteko ahalmena bataz bestekoa baino 12% handiagoa da. Bukatzeko azpimarratu nahiko nuke, Aldundian iaztik lanean gabiltzala arlo honetan, eta zehazki 2020ko dirulaguntza deialdia erronka demografikoaren aurrean negozio eredu berriak sustatzea bideratu zen. Guztira, 523.051 euro enpresen jarduera ekonomikoa eta enplegua garatzera bideratu ziren. Denera 13 proiektu izan dira onuradun, guztiak silver ekonomia arloarekin zuzenean lotura dutenak, eta beste hainbat erakunde eta enpresa garatuak. Eta hurrengo apirilaren 12an izango dugu beraiekin, justu ere topagune bat, hemen Aldundian, proiektuien kontrastea eta aurkezpena egin ahal izateko. Bueno, brevemente decía en euskera que con este estudio hemos querido dimensionar la silver economy en Guipúzcoa, ¿no? Saber en concreto a qué nos estamos refiriendo. Y aunque el estudio ha sido largo, ha durado 8 meses y hemos obtenido mucha información, intentaré destacar y subrayar los datos más significativos. Primeramente, me gustaría destacar 2 aspectos fundamentales de este estudio. Uno es el punto de partida. El punto de partida, ¿cuál ha sido? Y ha sido desde la identificación de las necesidades de la demanda. Y en base a ello hemos hecho una radiografía bastante exhaustiva de la oferta. Y por otro lado, quisiera destacar también la metodología que se ha aplicado, que han sido fuentes primarias, es decir, a través de encuestas y de entrevistas donde la participación ha sido muy elevada. Hablamos de 188 agentes han participado en este estudio. De las 1.041 encuestas enviadas han respondido 138 entidades y de las cuales prácticamente el 75% podemos decir que están en clave de Silver Economy. Esto significa que tienen algún producto o servicio orientado a este segmento, a este colectivo senior. La facturación de estas empresas en total es de 4.500 millones de euros, de los cuales 360 millones están dirigidos a la Silver Economy y el 44% proviene de los servicios sociosanitarios. En cuanto al tamaño de las empresas, podemos destacar la polarización existente. Tenemos empresas de gran tamaño que suponen el 16,5% y microempresas que suponen un 33%. Entonces, es algo a destacar respecto a otros ámbitos. Uno de los rasgos que hemos identificado es la servitización del mercado silver, donde actualmente en Guipúzcoa hay el doble de empresas en servicios que en productos. También destacar que 2/3 de las empresas cuentan con proyectos de I+D+I en el ámbito Silver Economy, concretamente el 33% en el ámbito salud, el 21% en la accesibilidad y el 15% en los cuidados. Esto con respecto a la radiografía de lo que es la oferta. Con respecto a la categorización de la demanda, conviene subrayar que el colectivo senior es un colectivo muy heterogéneo, con necesidades muy diversas, donde tenemos a personas activas, personas frágiles, personas dependientes y personas cuidadoras, bien profesionales o familiares, así como otros profesionales del ámbito. Por tanto, no podemos tratar y responder a todos de la misma manera. No obstante, hay ciertas características y comportamientos detectados que son comunes. Y es que lo conforman cada vez personas más exigentes y más informadas, que son receptivas a las novedades, están cada vez más familiarizadas también con la tecnología y están concienciadas sobre la importancia de la salud y la prevención. El poder adquisitivo de este colectivo es superior en relación a otros colectivos. Según los datos europeos, es un 12% superior a la media. Es otro rasgo también característico. Decir que en la Diputación venimos trabajando ya en este ámbito de la Silver Economy desde el año pasado, cuya convocatoria de ayudas se destinó a promover nuevos modelos de negocio y generación de oportunidades de valor añadido ante el reto demográfico, con una dotación de 523.051 euros. En total, de aquí se han impulsado 13 iniciativas ligadas a la Silver Economy, con quienes el próximo 12 de abril haremos un encuentro aquí en la Diputación para presentar y contrastar dichos proyectos.
Y para finalizar, me gustaría decir que es necesario abordar la transición demográfica en clave de oportunidad, como bien ha dicho el diputado, desde la colaboración público-privada y con grandes dosis de innovación social, tecnológica e institucional. Mila esker. Ondo, eskerrik asko, Raquel. Ikusten dezuen bezala, datozen hilabetetan, urtetan, kolektibo silver economy bezala ezagutzen den termino honek zer esana emango digu, eta ni bukatuko nuke esanaz berriz bi bisio duzkeula, ez? Oain Raquelek bukaeran esatetzun bezala, ez? Alde batetik ikuspegi soziala, eta hor erantzukizun badaukeu, gizarte bezala, eta bestaldetik ikuspegi ekonomikoa. Eta hor daukuna da aukera bat eta oportunitate bat. Eta bilek alkar alimentatzen dira, ze hasieran esaten nuen bezala, ekonomi indartsu bat beharrezkoa daukeulako gure ongizate mailai eusteko. Beraz, dudai gabe oportunitate bat daukeu gure aurrean. Eta besteik gabe, galderak edo zerbait argitu edo detaile gehiago nahiko bazen duteke, zuen esku. Bai, egunon, justu hoenin dezune banaketa horretan, ikuspegi soziala eta ekonomikoa, zenbateraino silver ekonomiaren ekonomi oinarri horrek erantzun diezaioke gastutik daukanari, hau da, sozialki gastutik daukanari. Aukera bat bada ekonomikoki, baina inbertsio gastu handiak ekartzen ditu, zaintza horrek, bai? Ez dakite balantza hori neurtu daiteken, neurtuta daukazuen, edo nola ikusten duzu? Nik gero Raquelek detaile gehiago erantzun like, baina argazki honetan, Raquelek aipatzezun lehen, ezberdintzen diela aktoriek, ez? Eta argazki honetan garbi ikustea, hau da, lehenengo nitxue ibitzen maioi, zerbitzu soziosanitario eta arreta ereduetan, perfile tipo batekue da, eta inkluso askotan esango nuke bezerue publikoek diela, hau da, instituzioen erantzunkizun horren parte diela, eta hor tamainak nolabait importantzia dauke. Bestetan, aldiz, aktoriek asko batzutan txikilo bedie eta produktu eta zerbitzuek beste era batekuek. Dudai gabe bat bestekin lotuta da. Ze guk arreta hori emateko, guk bizitza kalitate hori nolabait garantizatzeko gizarte bezala eta erakundeko erantzule bezala, zerbitzu horietan oinarritu behar dugu, ez? Eta orduan behar ditugu baita ere, zerbitzu horiek lurraldien, benetan lehiakorra dienak, benetan kalidadezko zerbitzu eta produktu ematen dituztenak, eta benetan berrikuntzako ikuspuntutik beti guk zaindu nahi ditugun kolektibo horiek zentruen dituenak, ez? Orduan, bat bestekin lotuta da. Aurrekontu aldetik erronka bat daukeu, eta dakizun bezala aurrekontuen erdile da, praktikamente, ongizatea destinatzen deuna, eta horren bestaldetik badaukeu ekonomi bat, baitaren nahi deuna geota indartsuo, geota berritzaileo izatea, eta horredanak gastue gehi eskaintza, bukaeran gure adinduen kolektibo horien bizitza kalitateen hobekuntza bat suposatzen. Bai, nik esango nuke, arlo digitalak, esan du bosgarren itxoa zeharkako hori, transversal hori, arlo digitala dala, eta zerbitzu sozialen jasangarritasun horretan lagundu dezaketela, neurri handian, eta nik uste baina pandemian ere ikusten hasita gaudela, eta pandemiak egin duna da, nik uste azeleratu, bizkortu, behar hori, bai, Javierrek esan duen bezala, asistentzi kalitate hobea emateko, kalitate hobea emateko asistentzialetik, baina baita ere jasangarritasun aldetik. Nik uste bi ezaugarriek uztartzen ditulako, ez? Eta hemen, nik uste, bizkortu egin dela, ez? Orain arte teknologiarekin bretxa digital garrantzitsu bat zegoen eta jarraitzen du egotean, baina honek egin duena da, azeleratu eta telemonitarizazioaren ikuspuntutik, telerehabilitazioaren ikuspuntutik, guzti horrek egin behar duena da ere, jasangarritasun horrekin lotu eta hori gauzatzeko bidearen oinarria jarri, ez?
hori da ikusten duguna. Eta gero, arlo sozialean eredu berritzaileaz hitz egiten nahi gea. Orduan hemen ere, uztartu behar ditugu ikuspegi komunitarioa, inguruko zerbitzu proximidadekoa deitzen diogun hoien uztarketa, iniziatiba pribatuaren uztarketa guzti horrek eman behar dugu ere baliabideak optimizatzea, ez? Eta baita ere egoitzen papera zein izan behar duen, hau da, etxeko arreta horretan ere izan dezaketen papera, beste arlo bat izango da baliabide guzti horien uztarketa eta optimizazioa. Bi ikuspuntu horiek, teknologikoa eta eredu berritzaile horien lanketa. Ez dauko galderaik, beste galderaik ez badau, eskertu, hona gerturatu zeaten hoi, eta eskertu baita ere pantailaz bestalde jarraitu gaitu zuen hoi. Eskerrik asko eta egun hona izan dezazuela. Eskerrik asko.